aurkeztuko ditugu noski, Aizpe Goenaga, ongi etorria. Eskerrik asko. Miñarda Zelumendi, ongi etorri eta Suen Barantza zure ere bai. Lehenengo galdera nahiko bitxia ez, baina bai da kokatzeko denboran ez. 2005ean zenbat urte zen dituzten? Nik 45. Kalkulatu hain 75 dauzkat. Matematika erraza. Nik 18 egiteko 17 urte. Hala. Urte terdi. Esan moduan, hiru belaunaldi oso desberdin. Aipatu dugu ez, Irutxuloko izan 0 alea 2005 urtarriaren 19 izan zela, San Sebastian egunaren bezperan, lehendabiziko alea otsailaren 17an, gaurko egunez. Eta hori galdetu nahi dizuet ez, sua zuri akaso ez, baina agian etxean kontatu dizute ez dakit. Baina egun hartan ikusi eskuratu zenuten batetik 0 alea, bestetik akaso gehiago lehendabiziko zenbakia, gogoan duzue? Ba, nik egia esan gogoan ez, baina Irutxulotik zetorren zerbait zen, Irutxuloko hitza, eta jakina nik aldaketa somatu nuen, gogoratzen dut aldaketa izan zela, ba, Irutxulo izatetik Irutxuloko hitza, eta oso desberdina izan zen, bai. Bai ondo gogoratzen dut, lehenengo aleura, eta bai. Eta kontatzen hasita oso kuriosoa da, baina Irutxulok, eta ez dijoa galderarekin, baina egia da badaukala zerbait oso lokaletik unibertsaltasun horretara, nik senarra kanpokoa daukat, eta kuriosoa da, etxean beti egoten da, iristen danean antxe egoten da, Irutxuloko hitza, eta beti begiratzen du, ez dut tutik ulertzen, beti begiratzen dut, ordan galdetzen dizu, jesto, eta bai, oso erakargarria da, eta hori esan beharra daukat, bale? Polita, zure kasua Meñat? Ba, nire kasuan justuenez gogoratzen lehendabiziko ale horrekin, 17 urte nituen, bigarren batxilergoan egongo nintzen. Gogoratzen du gehiago zeintzen garaiko giroa, gure etxean Irutxuloko harpidedunak ginen, Euskaldunon egunkariakoak ere izan ginen itxi zuten arte, eta gero berriakoak ere bai, eta justu nik uste giroa hori zela, 2003an itxi zuten Euskaldunon egunkaria indarrez, eta guretzat egunkaria bazen beti egontzen zerbait, desagertu ezintzen zerbait, eta guretzat zutabe importante bat, eta batean ikustea zer desegin ziteken horrelako lan bat eta horrelako egitura bat, eta ze hauskor gelditzen zen gure hizkuntza eta gure hiztun komunitatea, nik 15 urte nituen ordua, baina sensazio hori pentsatzen dut gure adineko denok gogoratzen degula, eta gutako askorentzat bai izan zen euskalgintzan lehendabiziko indarrezko sarrera moduko bat, eta bai gogoratzen dut 2003tik 2005era bitarteko urte horiek oso gogorrak izan zirela alde hortatik, baina aldi berean bazegoela esperantza giro bat, utxetik eta min hortatik beste egunkari bat ateratzea lortu zen, egunkari ateratzeaz gain, hilabetero ikusten zen, hasian oso fina zen egunkari ari nola horriak eransten zitzaizkion, eta gainera proiektu oso bat eratu zen bere inguruan, hitzaren proiektua, tokiko komunikabidei ere leku bat emateko, ikusten zen hizkuntzari begira ere hor bazegoela potentzial bat eta aurrera egiteko tartea handi bat, eta esperantza giro horrekin bai gogoratzen ez dela, eta gure etxean hori desente jan genuen, eta alde hortatik hitzaren sorrera esperantza horren beste momentua bezala gogoratzen dut, gu hasieratik kolaboratzaile ere izan ginen, nahiko gaztetxotatik eta esan behar ez diren gauzak esan ez igual ere bai, baina garai polita izan zen. Sua, zer esan zenezake, etxean jasotakoa izango da gehiago kontatu Bai, dizutena? ni 2003 jaio nintzen, beraz ez daukat asko kontatzeko, baina bai egon dela egunkaria eta euskerazko aldizkari guztiak beti presente egon dira etxean, beraz Irutxulo geronik gertutik jaso dut, baina ja beran dugu. Jarretuko du kronika egiteko bide horretan ez, noski, 20 urteotan albiste asko eman dira ez, baina Irutxuloko hitzak denak ez, gehientsuenak, esango nuke eman dituela, behintzat hiriari dagozkionak. Zuen kasuan, zein duzu gogoan Irutxulok emandakoa, agian baduzu baten bat buruan? Egia esatu dizut ez.
Parri egiten du, orain dela gutxi atera zen gure amonaen jatetxearen berria esate baterako, ez? Arren inguruko historia eta, ez? Eta oso ondo jasoa gainera. Baina nik berri bat baino gehiago iruditzen zait, Irutxulok daukan balorea dela, nola ematen diona hotxa jende ezberdinari, eta euskeraz aritzen den jendeari. Eta horrek kriston balorea du. Ze askotan, ahaztu egiten zaigu zenbat eta zenbat jendeari den lanean, eguneroko bizitzan, euskeraren alde, edo bizitza normaltasunean euskeraz, eta ahaztu egiten zaigu. Eta askotan gaztelania kolako zanpatu egiten gaitu, itzaltzen gaitu, eta jende horri guri ahotsa ematea euskeraz bizi garen hoi, nik uste dut horrek garrantzia handia duela. Orduan, balorean jarri nahi nuke ezain beste berria, eta tabernakoa bai oso aurrerako artikulua oso polita da, edo beste asko aipatu ditzazket, baina nik bai aipatuko nuke jendeari ematen zaion ahotsa. Uste dut horri oso garrantzitsua dela, eta askotan galtzen ari garela, ez? Gertutasunean euskeraz hitz egitea, gertutasunean jakitea zenbat jendeari den lanean, edo ze alor ezberdinetan ari den jendea lanean. Esate baterako, orain dela gutxi emakumeak eta zientziaren astea izan da, esate baterako zientzian, edo kultura alorrean, eta gero hortaz hitz egingo dugu uste dut, ez? Baina kultura alorrean zenbat jendeari den euskeraz egiten, edo beste hainbat eta hainbat alorretan, eta ez bakarrik berri batean. Iruditzen zait, askoz ere garrantzitsuagoa bestean. Osotasun hortatik bainatzuk, albisteren bat edo baduzuko gogoan, nabarmenduko zenuke. Nik ere aiztea bezala egingo izut, eta pixkat ni ere, bi erantzun ekarri ditut prestatuta, lan pixkatin dugu etxean, aukerak ez ditut ematen bertxotan hau iteko, eta aprobetxatu egingo dugu. Batetik, eta uste begibiztan dagoela, eta hitza saritu ere eginda horregatik, azken hilabetetan, pixkat mugimendu arrazista potente bat egon da Donostian, eta horri egin zaion jarraipena hitzatik nik uste eredugarria izan dela, eta guk hitzaren bidez jarraitu dugu, eta gaina esango nuke, askotan, guri fakultatean eta kazetaritza eta objektibotasuna, eta asko hitz egiten ziguten, baina kazetari batek zerbait kontatzen duen momentuan, ja, objektibotasuna desagertu egiten da, kokapen bat hartzen du, posizio bat hartzen du, eta posiziorik ez hartzea bera ere bada posizio bat, eta azkenean zuk zerbait kontatzen dezunean, kontatzen ari zeran hori ere ari zera sortzen eta eraldatzen. Talde hortatik hitzaren jarraipena iruditu zait eredugarria. Eta beste alde batetik, eta elkarrizketak direnez gaur egun Irutxuloko hitzaren oinarri sendoena, badaukat bat gogoan, eta hor begiraitunez, 2023ko urriaren 6koa, Unai Ribera eta Oian Arrazkini egindako elkarrizketa bat, ez dakit ezagutza dituzuen, izen artistikoak, La Fulana eta La Mia Mari DJ-ak, ez dakit xalbak egin zuen elkarrizketa. Oso elkarrizketa potentea da, azkure handia sortu zidan niri, eta nire inguruko jende askori ere bai, reggaetoiari buruz hitz egiten dute pila bat, reggaetoiari ustez lotzen zaion matxismoari buruz hasten dira, eta gero esaten dute benetan ez dela matxista, kontua dela gure begira dela oso klasista eta arrazista. Herri mugimenduei eta euskalgintzari ere egur pixkat ematen digute, eta pixkat garaibateko nostalgian eta betiko musika eredutan hiltzatuta ez ote gauden esaten digute. Irakurri beharreko elkarrizketa bat, apuntatu. Denbora dakazuenean, irakurri. Zeuxua, ipaturiko hausnarketa pare honez gain, albisteren bat duzuk akaso azken hamarkada honetan gehiago segitu izan duzu Irutxulok. Nik daukadan harremana edo ezakit Irutxulokin maitasun handiakin jasotzen duten albiste bada urtero errepikatzen dela eta egin zezaketen uko egin albiste horri eta listo, behin esan dugu eta listo, baina zuk ere parte hartzen duzu, Txillardegiren omenaldian urtero hartzen dugu parte, nik agurrantzatzet eta nahiak txistua, eta urtero errepikatzen den omenaldi bada, eta alare urtero itxoiten dugu argazkia, eta urtero ikusten dugu informazio guztiarekin, eta hori pasada bada. Beraz horrekin onditzen ez. Ondo bidea, mintzat. Hor jarraituko du. Jungo gara, orain banaka, badu bakoitzanezako galdera bana. Aldatu, ez? Bai, nahi duzu? Beti gabe zarren alenik. Horrena polita da. Jungo garalako kronologiko pixka, baina iztea, beterik ez badukalako bere zentzua. Okeraz banago, erdialdekoa zara. Bai. Hala da. Ama Urbietako alekoa, paretakoa eta aita inparetakoa. Ondo. Eta noski, eraldaketa handia sumatuko zenuen azken 20 urteotan.
Donostian bizitzea duela 20 urte baino errazagoa ala zailagoa da? Duela 20 urte, baino. Bai, hombre, asko aldatu da. Egia da Donostia asko aldatu dela. Badago gauza bat, eta oso kuriosoa izan zen pandemia garaian, berriz topo genuen erdialdean galdu egiten da auzoa, baina badago ezagutza hori, dendak, jendearen arteko ezagutza hori handia da. Eta niri asko gustatzen zait, gainera betiko dendak, oso polita da. Baina, pandemia garaian errekuperatu egin genuen. Halako batean kalera ateratzen zinen, eta etzegoen iria zikinduta, eta halako batean, auzokoak ikusten zenituen, ez? Normalean ikuste ez dituzun auzoko horiek. Eta erdialdean hori askotan gertatzen da, ez? Galdu egiten duzula jendea, masifikazio horretan. Eta duela 20 urte, atzera botata, konturatzen zera, zenbat gauza aldatu diran. Esate baterako, duela 20 urte, izan zen lehenengo aldia, bikote berdinen arteko ezkontzak onartu zirela. Eta ni gogoratzen ditut, kanpoko lagun pila batek esatzen, ni Donostira joango naiz ezkontzera, zer egin behar da ezkontzeko, ez, bikote guztiek, Donostira etorri nahi zuten ezkontzera, hemen posible zelako, ez, esate baterako, eta entorno, berezi bat zelako. 20 urtetan aldatu dira gauza asko, batzuk onerako, esate baterako berdintasun aldetik, eta beste batzuk txarrerako. Eta nik txarrerako bai uste dut urbanismoarekin lotura daukaten gauzak galdu egin direla. Duela 20 urte euskararen nire alorrean agian bazegoen mugimendu handia antzerkian galdu egin duguna, galtzen ari gera, presentzia hori, euskal antzerkiaren presentzia, Jon, ez behiratu. Ez, galtzen ari gera, esan nahi, badago gauza batzuk galtzen ari gera. Eta nik esan dezaket, niri tokatzen zaizkidan alorretatik, ez? Nik gogoratzen dut, garai hartan, semea txikia zen, eta parke gutxi zeuden, eta jarraitzen du parke gutxi eukitzen. Esate batako hori hortxe dago. Edo esate baterako merkatua bota zen, aparean genuen merkatua, eta ez da rekuperatu merkatuen zentzu hori, eta horrek sekulako pena ematen dit. Tenda asko itxi dira gainera. Tenda asko itxi dira, bai. Eta konturatzen zera pixka bat erdigunekoa grosaldera joan dela, ez? Erdiguneko bizitza hori egunerokoa eta dendena grosera ies egin duela, ez da horrek alde hortatik pena ematen dizu. Ordenaren logikari kasu egin ez, zuk esan duzunagatik, bainati ez, suari galdetuko diot. Bale. Urrena, zeren, pixka lotura ere badu aipatu duzunarekin zuk, aizpea, izan ere, zu gaztea zara, sua, eta ikusiko zenuen azken urteotan, turismoak izan dola bere pisua hiri honetan, gorakada bat badago, egonkortze bat ere bai. Zu gazte gisara, nola ikusten duzu, nola bizi duz, zer etorkizun ikusten duzu gazteentzat hiri honetan? Nire ustez argi dago masifikazio handia dagoela, eta nire partetik, edo gazteon ikuspuntutik bai egia dela batzutan, ez daukagulago gaundirik Donostian bertan egoteko, eta hori kristonpena da, zenik Donostia asko maite dut, asko gustatzen zait, baina larun bat arratsalde batean paseo normal bat eman nahi izatea, edo Saguseko Petrilan eseri eta dena bete-betea ikustea prezioen igoera eskandalo bada, eta gaur egun daukagun prekaritaterekin, gazteok daukagun aukera gutxirekin, ez da oso eramangarria. Eta beste aldetik esan nuke, igoera horrek eta masifikazio horrek ere eragin duela gazteok. Pixkat, Donostia saltzen dela, iruditzen zait batzutan, postal moduan, gehiago kanpotarrentzat guretzat baino. Eta azkenan guk aukera gutxi daukagula, bertan bizializateko, etxe bizitzeekin daukagun egoeraekin bezala, nire kasuan aurrek urtean esan nuen, igual pixu bat hartuko dut, lagunekin, behiratuko dut, azkenan lanarekin independizatun nahi izate hori, eta astetzea behiratzen eta ezinezkoa da. Gaur egun, 20-30 urte inguruko gaztekin hitz egiten badezu, oso zaila dago, eta azkenean gurasoen etxean gelditzea. Nire konponbidea zen izan da, karabana bat hartu dut, gurasoen terrenoa garri, eta listo, baina noiz arte, orduan, bai iruditzen zait, hor dagoela erazo nahiko potente bat,
eta aldaketak behar dituna, eta zehoz egin behar dara. Eta hori dena, turismoak ere eragin handia dauka. Ildo horretatik, 20 urte barru zeure burua Donostian bizitzen ikusten duzu? Betiko gauza da, esate duzu, nahiko nuke, baina benetan dela gai bat, kuaderrian askotan hitz egiten duguna, eta esaten duguna, nahi bai, ni antigotarra naiz, eta ni oso gustora nago antigon, baina, eta orain mendian bizi naiz, Donostian bertan, eta bai sentitzetela etxera iritsi, eta egin, ze ondo, ze pakea, kaletik jun, eta jendez beteta, kanpotarra asko, eta ez daukaztu lasaitasun hori, orduan, nahiko nuke Donostia lasai batean bizi, mendik 20 urte barru, hori bai. Donostia asko da, Donostia euskararen hiria ere bada, eneko goi alkatek aipatu du, lankidek ere aipatu dute. Beñat, Donostia euskararen hiria kalean euskararen erabilerak hobera ala okerrera egin du azken 20 urteotan. Nien naiz soziolinguista eta ez dut uste pertsona egokina naizenik hau erantzuteko, baina datuek bai esaten dute, 20 urte hartu ezkero, 20 urtean aurrera egin duela, kontua da, azkeneko 5-6 urte hauetan, olako lautada baten gaudela, ni gainera Añorgatarra naiz, eta justu orokorrean arnasgunetan gehiago sumatzen da motelaldia, adibidez, Gasteizera juten bazera Getxora edo juten bazera uste zerdalguneak diren hoietara, mezua askoz esperantzagarriagoa da, aurrera egiten ari da, lehen euskeraz egiten etzen lekutan euskeraz ari dira, hori gertatzen ari da, eta segura asko Donostian bertan ere, beste nonbaiteko jendeari galdetu ezkero Añorgatarra ez dena, esango ezu, hemen etzen euskeraz egiten da, orain euskeraz egiten da. Hori badago, baina orokorrean esango nuke, lautada momentu baten gaudela, inpas momentu baten, esango nuke 80ko hamarkadan estrategia pila bat diseinatu zirela eta egitura pila bat diseinatu zirela herri hau euskalduntzeko, eta horrek bide bat egin duela eta iritsi garen lekura iritsi garela, baina orain tokatzen dela beste logika batetik eta beste egitura batzutatik ere pentsatzea. Hori gertatzen da Bilbon, hori gertatzen da Gasteizen, da noski hori Donostian ere gertatzen da. Eta euskararen hiria esaten denean, esango nuke ez dela errealitate bat, gehiago dela nahi bat, desio bat, helburu bat, hortzimuga bat, eta pixkat hortik esaten dela, ez Donostia euskararen hiria da, horragoaz edo gogoratzeko esaten den zerbait dela, baina benetan egunerokoan ez da ala gertatzen ni bertsolaria naiz, eta nire auzokide, Añorgan bai, baina Antigon bizi nintzenean edo Amaran bizi nintzenean nire auzokide gehienek ez zekiten zertan lan egiten nuen, eta gogoratzen ez, pixu batera alokairuan sartu behar genuen, eta bikoteari eta bioi galdetu ziguten, ia bakoitzak lana zertan egiten genuen, jakiteko ia ordaintzeko gai izango ginen edo ez. Eta bikotea irakaslea izanik, esan zioten bai ondo, eta zu zertan egiten zu lan, eta nik bertsolaria. Eta horrek emate aldu dirurik edo, eta karo, hasi garozu esplikatzen zer den bertsolaritzaz, dena azaldu garezu ez. Hortaraino dago, ez da kontua denak bertsozale izatea, baina existitzen garenik ere ez dakien jende pila bat bizi den hirian bizi gara. Eta beste anekdota bat ere badaukat, orain dela 10 bat urte edo, Donostiko komunikabide erdaldun baten urteurrenera gonbidatu ninduten, euskeraz kantatzera, eta han joan nintzen. Eta momentu baten ekitaldian, holako historialari batekin eta intzuten hiriko aurreko urteetako eta aurreko hamarkadetako gertakari nagusien errepaso bat, eta ekarri zituzten gertakari guztiak erderaz gertatu ziren. Ez zegoen euskeraz gertatu zen ezer. Ez Toka Amairu, ez Salvador Itxistuak, ez Mikel Laboa, ez dieta bat telesaila adibidez oso donostiarra guretzat begira gure belaunaldiaren zazi izan den hori. Ez ginen existitzen, ez geunden. Nien nintzen haserretu, sentitu nuen impotentzia, ezina, sentsazioa askotan izaten dut, Donostian badagola multzo handi bat elebiduna dena, alegia elebidunak garenak, badagola beste multzo bat euskararekiko naizta ezagutu ez, edo naizta ez jakin, edo naizta ez menderatu, olako empatia minimo bat badaukana, baina gero esango nuke badagola multzo handi bat, aktiboki, euskaraz ez jakiteko eta euskararekin inungo kontakturik ez edukitzeko ustezko eskubide bat aldarrikatzen eta praktikatzen duena. Eta uste hori oso kezkagarria dela, hiri bezala eta gizarte bezala, uste horrek haustura handi bat sortzen duela, eta askotan badirudi haustura dela nik orain hau esatea, eta honek gatazka sortzen duela, eta ez gatazka hau egunero bizi dugu, eta gurea bada ukatua dagoen mundu bat eta errealitate bat, eta Donostian bertan ere bai. Eta uste gaur egun dauzkagun tresnekin ez garela gai honi aurre egiteko, baina momentu baten
asmatu beharko dugula nola egin, eta badakit demokraziatik eta justizia sozialetik eta ari garela diskursoak sortzen, eta uste segi behar dela hortan, baina hortik arago ere uste hizkuntzaren auziak gauza gehiago ere ikutzen dituela. Lore Agirrek eta Idurre Eskizabele badaukate Trikua esnatu da liburua, irakurri ez baduzu, hau ere irakurri. Eta hor momentu baten aipatzen dute dokumentala badagoela galizierari buruz, eta han kontatzen duela hango Galiziako andre batek nola bera galegoz ari denean ez dela jende, ez dela pertsona, ez dutela gizakitzat hartzen. Gizakitzat har dezaten gazteleraz egin behar duela, eta gazteleraz ari denean kokatzen dela munduan, ez? Uste hortik guk ere badaukagula zerbait, eta badaukigula beste zerbait pentsatzea. Oain oso ezkorra ematen du, aldi berean, 2007an, Ilunben lehenengo aldiz kantatu genuenean Gipuzkoako finalean, jendearentzat martziana da zen han bertxotako final bat egitea, eta inbeste 1000 lagun nola Ilunben, zezen plaza baten. Eta gaur egun esango nuke Ilunbez hitz egiten denean, da azken astetan desente hitz egin da. Zezen plaza esaten da, baina gure iruditerian agian presentzia handiagoa daukate bertxotako finalek edo euskeraz gertatu diren gauza batzuk, zezenkete baino. Eta hori ustet, hori ere esan beharra dagoela. Orduan, segun nondi begiratu nahi den, itxaropentsu egon gaitezke, baina kezkatuta ere bai. Bide horretan saietuko da Irutxuloko hitza ere 20 urteen ostean, Euskararen hiri horren lorpen horretarantz, aipatu zulako ez delako guztiz osatua. Euskarari oso lotua, kultura. Eta horri lotua noski 2016ko kultur hiriburutza. Aizpea, garrantzitsua izan zen hiriburutza irarentzat eta utzitako legatua ere presente dugu egunerokoan. Nik uste dut garrantzitsua izan zen, zalantzari gabe eta gauza asko moitu ziren, baina ez genuen jakin gero moitu zein edo ereintzen guzti horri etekina ateratzen edo jarraipena ematen, ez? Neurri batean, nik uste dut beharko genukela han egin ziren hainbat eta hainbat gauza eta batez ere dialogo asko edo proiektu asko, esate baterako nik azpimarratuko nuke Kristinanean egin zen udagaueko ametsaren antzeslanaren, ure izan zen zoragarria, aukera bat, mundu antzerkia beste espazio batzutara emateko, antzerkia udan, beste publiko bat erakartzeko, eta ez da jarraitu. Eta horrela egon dira beste hainbat gauza jarraitu ez direnak, eta nik uste dut faltan botatzen dudala 2016ko horren ondorengoari eustea. Ereindako guztia jasotzea. Eta hor, beti badago diruaren aitzakia, baina badira ere hainbat eta hainbat proiektu nik uste beharko genituzkela astindu. Ez dirana bakarrik dirua, hemen askotan nik uste dut eta hemen gaudenok lan egiten dugu ez da esan behar diruaren truke zenbat eta zenbat aldiz ez dugun dirurik egiten dugun lanean, ez? Eta prest gaude batez ere kontzientzia bat badaukagulako, eta badago oraindik ere, eta eskertu nahi dut, Irutxuloko hitzaren espiritu hori, ze neurri handi batean ez badago bolondate hori, ez badago gogo hori aurrera eramateko gauzak ez dira ateratzen. Seguruenik beste hainbat eta hainbat lan asko zerosoago eukiko dituzte hemen zaudeten kazetariek, edo errezagoak, eta askotan borrokatu behar diren lanak dira, ez? Eta nire kasuan ere berdina gertatzen, ez da, eta zuiz esanik, ez? Eta zurizua. Esan nahi, askotan beste askoz erosoagoa litzateke, eta brometan ematen du esaten dudala, baina oso serioa naiz, askotan askoz erosoagoa litzateke beste hizkuntza batean egitea, baina badago azpian oraindik espiritu bat ni asko hunkitzen hauena, eta gainera sinisten dut oraindik espiritu hori mantentzen bitartean badagoela aurrera egiteko asmoa, gogoa eta indarra. Eta 2016an egintzen guztia, gauza asko eta asko egin ziren, baina esate baterako, haize pena eta horrekin zeatik ez da segi. Edo egin ziren antzerki, nik antzerkiarekin jarraituko dut, egin ziren antzerki, hainbat proposamen, tailerrak, ikerketa, hori behar da hainbeste. Uste jazue pixka luzatzen? Bale. Karo,
guk ez daukagu espazio bat antzerkia sortzeko. Eta ematen du, totakeri bat esaten nahi naizela, baina ez. Zuk antzerkia egiteko proba errorre eduki behar duzu. Idatzi egin behar dira antzeslanak. Eta antzeslan horiek idatzi eta probatu egin behar dira. Ez dago espaziorik, zeinen gain dago hori. Badago konpainien gain. Eta konpainiek zerrein behar dute etekin atera. Eta etekin ateratzeko zein behar da bizkuntzetan egin. Eta zeinek altzen du bizkuntza horietan euskerak. Ze azkenean, klonatzen dugu, beti emanaldi gehiago aterako dira erderaz, eta orduan oso emanaldi gutxi egiten dira euskera hutsean. Eta egiten direnak dira, aktore gutxikin. Ez daukagu probatzeko espaziorik, ez dago probatzeko, eta hori dena, horrek denak ekartzen du pobrezia bat. Euskeraren pobrezia, hizkuntzaren oraltasunarena eta ahozkotasunarena, eta ekartzen du pobrezia bat sorkuntza aldetik, eta ekartzen du disiplina anitzen antzerkia jasotzen dituen hainbeste disiplinen hartu eman hori galtzearena. 2016an aukera hori egon zen, josiko dut nola edo ala, 2016an aukera hori egon zen, suertatu zen, baina uste dut ezken niola heldu. Pixkat gehiago ez, ere indakorri jaso beharko genuke. Eta orain begiratzen dut, eta pena handia ematen dit ikusteak, orain dela 100 urte Donostia antzerkiaren hiria zen. Honea Santelmora edo kursalera sartzeko tortak egoten ziren. Tortak, belarrondokoa, borrokak egon ziren, hori periodikutan agertzen da. Eta falta zaitori. Eta gaurkotasuneko gaia ere bada, zeren gaur bertan, Irutxulok jakinarazi du baiben ekoiztetxeak ere utzi egingo duela. Nik bertan lan egiten dut, orain ez, utzi behar izan dut hankagatik, baina Masustondoen patioan esate baterako, sekulako pena daukagu, ezin izan dugulako Donostira etorri agur esatera antzezlanarekin. Eta anak esaten zian pena handiz, esaten zian egin dugu emanaldia, baina nahiko genuke agurra Donostian egin, Donostiarra garelako, eta ez dago aukera hori. Eta pena handia. Eta horreuki ditugu, hainbat solasaldi eta disgusto handiarekin. Ez da berri hon bat, ez da. Baina da egoeraren, egoera, daukagun egoera. Beste egoera bat, baina zuri jarriko dizudana, pixka atzera egingo du denboran kontatzeko izan den bilakaera ez. 2011 urtean, 20 urtez, hiriko alkatea izan ondoren, Odon Elorzak udal hauteskunde galdu zituen, ordutik aurrera bildu 4 urtez, eta 2015 geroztik EAJak agindute Donostian, gainera 2 alkate izan dakoak hemen ditugu gaurkoan. Aldaketa hura, esanguratsua izan zen, orduan eta ordutik ona. Niri kostaiten zait. Txikia. Rima eta doinoa baduzu. Bai. Eta gainera 2 alkate aurrean eukita lujo hau ez da askotan eukitzen, orduan, presio pixkat ere badaukagu. Nik 37 urte dauzkat, 20 urte egontzen Odon alkatetzan, beraz, niretzat Odon eta Donostia ia gauza bera izan zen gure belaunaldiko askorentzat, eta benetan, alkate baten da hiriaren arteko identifikazioa oso gutxitan gertatzen da, baina gertatzen denean, urte luzetan irauten duen zerbait da, nik esango nuke Azkunarekin ere Bilbon urte batzutan hori gertatu zela, momentu baten pertsona batek gainditzen du alderdia, gainditzen du bere ustezko botemalen zaku hori, eta bihurtzen da gauza zabalago baten ordezkari. Eta Odonekin esango nuke gertatu zela, ze Donostia ez nuke esango berez askotan gertatza hiri batea joaten zera, eta alkate alderdi hontakoa, eta uste duzu hiri osoa dela alderdi hortakoa, herri hontan dena dia hemengoak, eta ez da, gero benetan ez da hola, eta Donosti ere ez da, famili politikoak nahiko orekan egon izan diren hiri bat da gurea, eta alkateak kolore askotakoak egon dira urtetan. Eta orduan esango nuke askotan aldaketak azaleratzen dira alkate aldaketa bat edo gobernu aldaketa bat gertatzen denean, baina atzean dagoen hori dena lehen ere hortzegoen, kontua da momentu baten, momentu zehatz baten, pertsona zehatz batengan gauzatzen dela hori. Bilduren kasuan esango nuke Euskal Herri mailako
fenomeno bat ere izan zela hor, eta ziklo politiko baten aldaketa bat gertatu zela, eta esperantza bat sortu zela, eta esperantza horrekin jende askok konektatu zuela. Esango nuke higadura bat ere egon zela 4 urte horietan, eta batez ere azkeneko kanpaina esango nuke nahiko bortitza izan zela, herri askotan. Gero aldaketa bat ere gertatu zen, neko goia daukagu alkatetzan, eta esango nuke bai, alkate aldaketa gertatu direla, baina Donostia badela agian Donostitik harago dauden fenomeno batzuk azaltzen diren leku bat, hiri ereduari buruz asko hitz egiten da Donostian. Maialen Lujanbiok behin esan zian, harrigarri egite zaiola Donostian zenbat kantatzen den Donostiari buruz. Ez dago beste hiririk, Bilbon ez hainbeste kantatzen Bilbori buruz, baina Donostiari buruz etengabe kantatzen da, eta segura asko Irutxuloko hitzaren irakurle kopuruan ere horrek eragiten du. Donostiari begira momentu honetan uste jende asko dagola, hiri honetan aidialako gertatzen fenomeno batzuk, ikusten dena beste hiri batzutan ere gertatuko direla etorkizunean, baina oraindik ez direnak indar berarekin iritsi, turistifikazioa aipatu dugu, masifikazioak aipatu ditugu, etxebizitzen prezioak, hiri honetan debate horiek lehenagotik ari dira gauzatzen, Ipar Euskal Herrian begira lehenago gertatu ziren, eta berandu konturatu ginen han gertatzen ari zela, baina aurre hartu ziguten. Eta alde hortatik, zaiten beste gustatzen alkate aldaketei buruz hitz egitea, gehiago gustatzen zait atzean dagoen hiri ereduaz eta atzean gertatzen ari denari buruz hitz egitea, eta gaur egun Donostian esango nuke joera diferenteak elkarrekin talkan dauden momentua dela, ez Donostian bakarrik, orokorrean munduan globalizazioaz hitz egiten da eskuin muturra den gorakadaz, badaukagu bakartzeko joera bat, isolatzeko joera bat, gero eta egoistagoak eta gero eta individualistagoak garela esaten da. Taldi berean, gero eta gehiago behar dugu taldea, gero eta gehiago behar ditugu helduleku seguruak, komunitatea gero eta gehiago aipatzen dugu, auzoak aipatzen ditugu. Etengabe da golako nahasmas bat, uste eskuin muturra hortan oso eroso dagola, badaukagolako sensazio bat zerbait galtzen edo zerbait puskatzen ari dela, eta eutsi nahi diogu puskatzen ari den horri nahiz eta zehazki ez dakigun zer dan puskatzen ari dena, taldi berean ez dakigu oso ondo zer dan puskatu behar duen hori puskatu ondoren gero etorriko den hori zer dan, uste ez degula asmatzen ez munduan da ez Donostian, eta uste eztabaida oso sakonak dauzkagula pendiente gure artean. Hiri ereduaren etengabe aipatzen da, etxebizitzen prezioa aipatzen da, baina horren atzean gauza pila bat daudela esango nuke, eta zakurrari akaina kentzen diozunean, ez dakit sekula egin dezuten, zuk ikusten dezu garrapata deitzen zaio, bai. Zuk burua ikusten dezu eta kentzen diozunean burua azpian daude dozenaka hanka, eta hankaren gelditzen baldin bada azal barruan, zornetu, gaiztotu eta txartu egiten da zauri hori eta hil egin daiteke abera. Eta pixkat hori da gertatzen dena hiri ereduaz hitz egiten dugunean, heltzen diogu bakoitzak foko batetik, baina foko hortatik bakarrik heltzen baldin badiozu, gero ez duzu gatazka konpontzen, eta nik uste hor dagoela eroso eskuin muturra, ezkerretik erantzun oso komplikatuak ematen direlako, eta erantzun horiek ez ezkigu gustatzen, ez dutelako soluzio erresik ematen, baina eski ez dago soluzio erresik. Joera globala dira eta horri erantzuten denon artean asmatu beharko dugu, eta aldi berean badaude esperientziak eta Donostin ere gauza pila bat esperantza sortzen dutenak gertatzen ari dira, eta hitzak horiek erakusten ditu. Eta uste mundu hori ere erakutsi beharra dagoela, badaudela alternatibak, eta alternatiba horiek agian falta zaigu elkarrekin gurutzatzea. Eta nire ustez alternatiba horiek derrigor euskeratik ere pasa behar dute, hizkuntza ere badelako mundu mailako burruka handi horiek gertatzen diren lekua, eta burruka horiek hartzen duten forma hizkuntzarena ere bada, eta euskera desagertzen den edo ahul dagoen hiri batek segura asko joera handiagoa izango du, nahiko ez genituzken inertzia batzutan erortzeko. Oidan ere proklama. Hausnarketa sakona eta titulu bat ere jarri atzaia hausnarketa horri, mundu osoa da tokikoa, pixkat ere lotzen delako aipatu duzunarekin. Edo nola hitz egin ez esan gabe, hori ere bada. Hori bakoitza jakingo du. Zua, besterakotara pasako gara, beste data bat emango dizut zuri, tamalez, badu lotura bat, Odon Elortzarekin, gaurko egunez ere albiste izan dena, eta Irutxuloko horren berri ere eman du, albiste txarrak, Odonen itzulera, ez dakit hona txarra den.
baina baita agertu zaigu prentsa horren eta horren berri eman dugu. 2022 Donostako Piratek 20 urte bete zituzten, eta galdetuko duzu eta Odon Elortzaren aipamena. Piratak sortu zirenean eta irrikitaldea aurreneko egin zenean parodia Odon Elortzari egiten zitzaiolako, beraz, orduan ere protagonista zen. Aipatu zu ez, nola betikotzen ditugun pertsona batzuk eta hiriari lotu ez. Odon ere hor bazan protagonista, zeharka bada ere. Donostako Piratak jai herrikoien alde lan egindako ibilbide luzean, aipatu bezala 20 urte 2022an, hildo horretatik sua, azken urteotan, auzoetako jai herrikoiak sustatu eta bizi berritu direla uste duzu? Bueno, naiz hain metaforika eta hain sakona, baina gazte honi ikuspuntutik esan da. Bai, egia esan, gaztea naiz, baina urte desente daramat lanean, eta zeukatain beste aukera parrandan ateatzeko, nire adinekoak bezala, baina aldetenean egiten dut eta bai ikusietela hor aldaketa bat, edo badagoela motivazio bat. Egia da Donostiako Piratek egiten duten lan guztiari esker badagoela sen hori parrandarako eta ez bakarrik parrandarako festekin jarraitzeko. Eta, bueno, ni Antibotarra naiz, Antiboko jaiak sakratua dira, eta egia da Donostiak nire ustez bai mantentzen duela auzo bakoitzaren hortasuna. Bakoitzak esatu, zu Antibokoa zea, bai, eta ni aldezarrekoa dira, bueno, aldezarrekoak, kuadrillan daukago bakoitzak bere auza, orduan, festekin berdina pasatzen da. Eta ez dakit, diez aurten krosa berreskuratu da Antiguan, duela urte desente egite zen, eta aztua zegoen, eta horrek bai mugitzen du auzo guztia, elkarrekin egoteko, denok bat izateko, eta auzoak berea sentitzeko ere bai, orduan, bai usteet badagoela sen hori, eta nola ez hori guztia ateratzen dela jai batzordei esker, antolagatzaileei esker, eta Piratek badutela pixu handia. Hala jaina, auzo bizia dituen hiria dugula Donostia. Solasaldi interesgarri honen azken txanpara iristen ari gara, azken bi galderak ditut bakoitzari orokorrean galdetzekoak. Ze noski, hemen lore batzuk gure buruari bota dizkiogu, orain galetuko dizuet nik zuei ere Irutxulori buruz, azken 20 urtetako bilakaera kontatu duelako Irutxuloko hitzak, edo saiatu da bintzatalik eta ondoen hori egiten. Zuen ustez, bakoitzak, zer nolako ekarpena egin dio gure hedabideak kontakizun horri, Donostiaren azken 20 urtetako bideari? Bueno, lehen aipatu dut, iruditzen zaite pertsonen ahotsa, jendearen ahotsa zabaldu duela Irutxuloko hitzak, eta aipatu dut ere nire senarrari sortzen dion jakin mina Irutxulo ikusteak. Baina badago gertuko berrien garrantzia. Eta hori oso garrantzitsua da. Ikuste dut gertukotasunak eta lehen berak aipatu duen bezala partikularretik unibertsalera, hori da lege zientziatik hasi eta sorkuntzan ere aplikatzen dana. Gertutasuneko zerbaitek dauka unibertsaltasuna handi bat. Eta Beñatek ere aipatu du euskararen alde egindan lana, Irutxulok egin duen lana, egonkortasun hori. Eta nik uste dut hori markatuko nukela bereziki, egindan lan ikaragarria. Nik esate izu, nik natorri Irutxulotik hor kolaboratzen nuen, aurrekotik, eta gero Irutxuloko hitzak egin dituen aldaketa guztietan, egia da gure etxean oso gustora jasotzen dugula, eta hori oso seinale ona da. Bai, hoxe. Gustora jasotzen duzunean, ondo egiten den zerbait da. Eta ostiraletan izaten da hori, herriarekin batera etortzen da, eta denok antxibiltzen da bueltaka. Eta hori oso seinale ona da, eta nik uste dut hori azpimarratuko nukela. Enaiz hasiko gauza konkretuetan, baina bai iruditzen zait hori oso garrantzitsua da. Eta iruditzen zait erronka hori 200 jain itzan pentsatzen, klas, bat, zeini abisatu behar diot 200 iristeko. Uste dut hori denok egiten dugun alegin hori oso polita litzakela horrekin jarraitzea. Eta iruditzen zait Irutxulo eredu badala, eredu bat, beste askorentzat, eta nik zorionak besterik ez nizkiok emako. Ederrak loreak, eskerrik asko. Tako gaude. Beñat, dagoeneko aipatu duzu hainbat kontu, baina besterik esaniko zenuke ekarpenari dagokionez. Bai, nik pare bat gauza, zorionak baita ere, lantaldetik jende pila bat pasada, eta nik uste jende asko pasatzeak erakusten duela proiektu biziala batetik,
baina, bueno, ekonomiak ere eragiten duela eta kulturaren prekarietateaz asko hitz egiten da, baina kazetaritzaren prekarietateaz ere baleoke zer esan, orduan uste hortaz ere badaukagula gogoeta bat egiteko. Hala ere zorionak, pasatzeraten denoi, sekulako lana egiten duzue. Nik bi gauza azpimarratu nahiko nituzke, batetik hizkuntzari dagokionez, errealitateak hizkuntza etengabe bihurritzen du, eta errealitateari buruz hizketan ari garen bitartean ari gera hizkuntza bera sortzen eta hizkuntzari berari hitzak ekartzen, esamoldeak ekartzen, referentzia berriak ekartzen, usteet, linguistikoki sekulako ekarpena egiten duela euskerazko kazetaritzak, bai tokikoak eta bai nazionalak, eta hori ere azpimarratu behar dela, eta igual ez da beharraina azpimarratzen, baino importantea da. Eta bestetik, esango nuke, hitzak egiten duen ekarpenik handiena, izpiak ere pixkat hortik hitz egin du, baina ekarpen handienetako badela Donostiako euskeraren mundu hori erakusten duela, zein den, ze zabala den, segurasko imaginatuko ez genuken jende bat agertzen da hitzan eta horrek ere laguntzen digu hiztun bezala gure kontzientzia lantzen. Askotan euskaraz ari zarenean sentitzen duzu bakarrik ari zarela edo gauza asko daudela zure kontra, eta hitza bezalako hedabide batek erakusten dizu, beira, euskaraz ari naizenen hauekin guztiekin ari naiz, eta uste hori ez dela hauntzaren gauerdiko ez dula. Eta bukatzeko, bai esan nahiko nuke, Argia astekariak emantzi zuen saria, eta beraien lema bada ez gara neutralak, eta uste, kazetaritzan hau dela oinarri bat. Segun ze hizkuntzatan egiten den kazetaritza, kokapena oso diferentea da, eta hitzak ezin du izan erderazko kazeta baten kokapen bera, eta ez dauka. Euskaraz ari den momentutik beste leku baten kokatzen delako, eta horrek kontatzen duen horri ere eragiten dio, eta uste hortan asmatu duzuela urte hauetan, eta gero eta hobeto asmatzen ari zaretela, kontua da, errealitate hori etengabe jongo dela aldatzen, eta zuek ere hortara egokitu beharko duzuela etengabe, baina, bueno, sekulako lana egin duzuela, zorionak, eta benetan eskerrik asko. Ni esker, zuritzen gati bainat, bukatzeko zuat. Nire hauek bien ondoan, gauza gutxi gatzen zait, baina bai iritze zaidala Irutxulok egin duela eta egiten duela lan handia, lehen aipatueten postaleko Donostia hortatik atera eta errealitatera gerturatzen gaituelako. Eta hori niretzako gozada bada sartu Irutxulon Instagramen, edo nik hor daukat beti egunero ikusi, eta berze pasadan gaur, eta badakizu zerbait erreala kontatuko izutela, ingurukoa bizilagunena, eta ezakit nik uste hori dela lan guztiarekin lortu duten gauza oso on bat, eta esperoet mantentzea. Eta horrez gain, gai sozialak ere hor ateratzen dituztela, arrisgatzen direla deixenten ere ustez, albisteekin eta eskertzekoa dela. Jabetu gara gazteak Instagramen zabitzatela, eta handik ere... Instagramentik ere Irutxulo jarraitzen dugu, hori da. Baten duzuela, batez ere jaien edukiekin hori ere aipatu da. Gaztea bakarrik, hemen ere Instagramerro deko. Bueno, zuk ere bai. Ez ze deitu diazu gaztea edo ez daizela Instagram? Garaikidea. Nire garaikidea, akaso, nire garaikidea. Hasieran, galdera potolo xamar bat bota dizuet, azken 20 urte urtean albiste bat aukeratzeko Irutxulok eman duena, ez duzue asmatu, ez duzue jakin esaten, orokortasun bat egitzen duzue eta nahiko txukun, aurrera begira, Irutxuloko hitzak zein albiste ematea gustatuko litzaizueke. Zua hasi zaitu. Nahiko txukun hori borobiltzearren, agian Txillardegiren liburutegia ja badagoela, eta horrela ez dugu jarraituko agurra dantzatzen. Bainat, animatu. Ni berriz ere alde egingo dizut, eta ni nahiko nukena da, eta opa dizu dena da, benetan, gure aiton amonek etxean 3 egunkari jasotzen zituzten, egunkaria edo berria, egin edo gara, eta diario asko, eta periodikoa bakarrari deitzen zioten. Hoxe, opa dizuet, periodikoa egun baten Irutxuloko hitza izatea. Hoxe. Nik espero dudana da, lehengo aritik, nik espero dut Donostia, nik gustatuko litzaidaken berria da, Donostia izatea antzerkiaren hiria. Eta Donostiak izatea,
publikatzen diren antzeslanak euskeraz, nun estrenaldiak beteta dauden, eta pixka bat hartu protagonismo hori, hiriak ardezala protagonismo hori. Eta horren erantzukizun izan daiteke, oraintxe bertan deitu diat, gaur, etorri baino lehen deitu diate, zergatik badago alako foro europear bat itzulpenak eta egiten dirana antzeslanen itzulpenak, zergatik ez dago antzeslan euskaldun, euskeraz idatzitako antzeslan bat Europan beste herrialde batean estrenatu dena. Esan diot, bale, bihar hitz egingo dugu. Hori lortzeko hori gustatuko litzaidake, ikaragarri gustatuko litzaidake, ze horrek esan nahiko luke beste gauza asko ere muitzen direla. Eta partikularretik unibersalera antzerkiak bere lekua baldin badu Donostian, eta Donostia baldin bada euskal antzerkiaren motorra, beste gauza asko etorriko diratzetik. Eta hori nahiko nuke. Saiatuko da, Irutxuloko hitza, fikzioari leku egiten, errealitateari bide ematen dion modu berean. Aizpea Gonaga, Beñat Azelumendi, Zuen Barantza, eskerrik asko, etortzagatik.